batean sartzen da. Tomate eta pasta asko eta pepperoni duen pizza bat nahi dut mesedez. Barkatu, baina hori liburutegi bat da. Tomate eta pepperoni gutxi duen pizza bat nahi dut mesedez. Aita bost bat atera dut eskolan, oso ondo. Zertan, bat ingurunen, beste bat matematikan eta 3 bat ingelesan. Bi pertsona daude, bat Iñot izanakoa eta bestea Tuntuna. Iñot putzura erotzen da, eta Tuntuna ertzainaren gana doa, eta esaten dio, ertzaina, Iñot putzura erori da, eta esaten dio ertzaina, ze Tuntuna zara, eta esaten dio, bai. Ea gaizka badakizkizun bi izen orde. Nor, nik oso ondo mutiko, ea hurrengoa. Jaimito eta bere aitonak paseatzen daude, eta Jaimito gauza bat lurretik hartzen du. Aitona esaten dio, ez dira lurretik gauzak hartzen, eta aitona erortzen da. Eta esaten du, laguntza Jaimito eta Jaimito esaten du, ez dira lurretik gauzak hartzen. Aita eta semea eztabaida bizian ari dira. Jorge Washington zure adineko gelako lehenengoa zen, botatzen dio aita semeari. Arrazoi duzu aita, eta zure adinean Estatu Batuetako presidentea. Gustatzen zaizkizu ez ezenak? Bai, horixe asko. Bella izango zara orduan. Zer esaten dio semaforo batek beste semaforo bateri, ez begiratu, altatzen ari naizela. Zer esaten dio harri bat beste harri bati, bizitza gogorra da. Egun batean, hegazkin bat buskatu egin zen, eta Bilbaoko 10 jokalari eta Errealako jokalari bat ziren. Barandiatik heltzen ari ziren eta Errealako jokalaria azkarra zelako buia egin zuen. Aleti! Hei! Eta Aletiko jokalariak erori egin ziren. Eta Errealako jokalaria parakaida sartu zuen eta salbatu egin zen. Euskaldun bat eta ingelese bat banku batean eseritzen dira eta esaten du ingelesea. Help, help, eta esaten du. Ez dauka help, baina bai dauka txanpu.